Ostras. No hay cuenta atrás ni nada. Vale. Hiru, Hori da. Ondo. Bueno, Andoni de Carlos, ongi etorria gure Larrotxeneko podcast edo galbetegi interrogatorio honetara. Dinadelako. Andoni de Carlos, gidoilari famatua. Oso. Karrera izugarria, zure sorbalde gainean dituzu. Bai. Eta Larrotxeneko ikaslea izatetik, irakaslea izatera. Bai. Pasazara. Pasar nintzen, bai. Duela zazpi urte, bai. Horren dela? Zazpi urte, uste dut zazpigarren urtea gala. Zazpigarren urtea irakasle bezala. Irakasle bezala hori da. Ikasle bezala, horren dela askoz gehiago. Bai, igual, 20 piko, ez gehiago urtea dauzkago, bai. Pues igual, hortik hasiko gea elgarrizketa. Konta iguzu pixka bat, astapen hoie, bueno, Larrotxene baino, zure lehenengo motivazioak edo noiz erabaki zenun gidoigintzan sartu nahi zinela eta... Edo beto zen, zergaitik. Zergatik. Existen, kaldea existentzia, baina bai, zergaitik edo... Zer eman zen, zergaitik sortzen da edo sortzeko nik hori, garai hartan, hogeita piko urte, konitun... Hogeita gutxi, baina izango, 2000 urtean izango zen, edo ez da horren gurun, 2000 edo zortzeroita metz, ez da, eta Larrotxena apuntatu nintzenean. Karo, Larrotxena apuntatzen zenean, interes bat daukazun seinale. Eta nahi zina gustatzen zitzaidan, baina oso modu orokorrean, ez naukan ideia bat profesionala izan nahi nula, edo unmetan ez etoroitzen ipuinak idazten itula, edo bere biziko interesa naukala, ez nintzen ikusten, hontan. Osa, lehenengo kontaktu horrela gidoigintza ikasteko eta hori? Bai, ni ez dakit izan zen gidoigintza inun lehenengo ikastaroa, igual izango zen, baina ere dokumentalgintza inun. Eta beste kurtson bat inun, azkenan probatu egiten duzu. Juanmi Gutiarreten garaian edo? Ni batzen zein izan zen nire irakaslea gidoian, baina beste, ez daukat, Bai, eta irakurtzaaletasuna ere institutuan hasi zitzaidan, txikitan ez naukan berezko interesik. Baina, kuriosidadea, eta nik uste hori dela, Larrotxena, ere irakasle bezala aurkitzen zula ikasleengan, ez da, kuriosidade hori edo gogo hori ikasteko edo mundu batean oso kanpo sentitzen duzun edo zure ez den mundu batean sartzeko edo ikasteko interes hori. Eta orduan Larrotxena apuntatu, ikasle bezala, eta orduan kurtsoa ere urte osokoa zen. Eta asteazkenetan ematen zen. Asteazkenetan urte kurtsoan zehar. Eta goratzen naiz basu gidoia izan, oso txuloa izan zela. Isabel Alba zen irakaslea, eta taldea denetik zegoen. Eta hori oso interesantia da. Jendea interes berezi daukana, batzuk esperientzia gehiago daukate, beste batzuk ez errez, nire kasu hori izan, ez naukan bat esperientziarik. Hori ez aldatu. Hori da. Bai, baina talde bat partaide sentitzen zea. Eta orduan hori izan zen hasiera. Eta zergatik? Kuriosidade hori zegolako, baina hasiera batean izena eman unean esan ontaz bizi nahi dut edo ontaz hau izango da nire ofizioa, zuri aurreago juten zea arakatzen, ez da, edo. Eta nola ezagutu zen Larrotxene bidea? Ni ez esan dakoa, orain naiz, hori libutegi zalea eta kulturretxe eta hori ez naiz juten nire auzokora bakarrik, eukitzen dute, gai hortan, libutegiak edo kulturretxeak ez dauden nire bizitzan. Nola kontua, ni oroitzen dut, autobusean jun, baina orduan ez zian pantaiak egongo, ez da autobuseko telebista hauek edo zian egongo. Baina baukat sentsazio bat, bai, baina ez autobusean jun, kriston euritea ari zula, eta erabaki hori hartzearena, ni orduan magistraitza ikasten nuen, ez daukan zer ikusirik. Eta bai, apuntatzeko apustu hori, baina pixkat ezan alabenturaz, ez nekin irakasleen nuen ezagutzen, ez nekin zer aurkituko nuen bertan, eta zan hori, esan dakoa kuriosidade hutsa. Eta gero, formakuntza aldetik,
Larrotxenekoa egin ondoren, zinen hori da. ikastara, edo nola... Bai, claro, nik hemen Larrotxeneko ikastaro, ni uste bi ikastaro nintula, gidoigintzari buruz, ni uste biak Isabelekin izango ziala. Eta, claro, hemen Larrotxene bukatuta eta magistritza bukatuta, lanen hasi beharrean, hartu, eta Madrila jo nintzen, tai eskolara. Han, ikasketa demagun, claro, Larrotxene zan, tailerra zan, ez da, hori asteazkenetan zan, 3 ordu, astean behin, eta kurtso zan eta hori zan, astelehenetikan ostiralera, egiten zen 2 urte zian, lehengo urtea generala, eta bigarren urtean ja espezializatu egiten zian. Gidoigintzan espezializatzen baldin bazen, bigarren urtea zan gidoigintza. Uste zuzendaritza baldin bazen, beste urte bat gehiago zegoela edo. Baina esan da, Larrotxene gomendatuko nuken bezala, izan, ez da hemen, ondo da hon, gaizkitzitia edo, baina ez nuke gomendatuko, da sentsazio, guai dago, zati azkenan sartzen zara harremanetan, zure interes berdina daukan jendearekin, edo zentzu hortan oso ondo dago. Baina formakuntza aldetikan ez nuke errepikatuko, beste eskola batean apuntatuko nintzen, edo beste... Eta tarte horretan, Larrotxenen lan txoren bat idatziko zenukete, idatziko zenukete kortoren bat, eta tarte horretan, Larrotxenetik Madrila joan arte egin zenun zerbait, edo ja zuzenean gusanilloa sartu zitzen Larrotxenetik eta... Ez, probatu, laburrak egiten dituzu, eta horri probatzen duzu, karo, zuk idatzitako laburrak, ere zuzendaritza probatzen duzu, pikoteaz, eta ja horri ikustezu, zer nun zauden eroso, eta zer ez. Ni horitzen dut hori Larrotxenen idatzitako gidoi bat lehiaketa batera aurkeztu nula eta irabazin zuen, horra dira marabila, orduan. Baina ez zegoen irabazle bakarra, zian bose irabazle zeuden, eta hau zan lehiaketa bat, ez dut oso ondo ditzen, pero el Partido Socialista Europeo, ez da izen movida zan. Orduan, saria zan laburra egitea, con medios, eta asesore batekin, gure asesore izan zen, ni hori zedetela hasia batean, Bilbora joinela bilera batera, eta Imanol Uribe zegoela hor asesore bezala, eta gero nerea izan zen, hau berazan generala demagun, eta nahi izan zen Carlos Zabala, eukin nuen asesore bezala. Eta orduan, karo, gidoi bat lehenengo lehiaketa zen. Lehiaketa batea aurkeztu eta saritu izan, laburra egin ahal izatea, nik oroitzen dut beti berdinak kontatzea, baina errodaje serio... Eta zut zuzendu zenuen? Ni zuzendu nuen lagun batekin, Asier Urbietakin, eta baina horitzen dut eta ekipo profesional batekin. Eta nik hor konboan egon, kaskoekin, eta Asier komentatu, hostia, que txulo, ez da, hor aktoriatea zanean, ja akzioa zegoen. Eta korten norbaitek eta urbilduta, no, es que cuando se está rodando no se puede hablar. Oso berde, denor, eta emozioakin, eta es eso, ostra, que igual puede ser que valemos para esto. Gero deskubritu genuen, ez dela arruntena, lehiaketa batea aurkeztu eta saria irabaztea. Hasiera ona eman zigun, edo eman zian erresistentzia. Bueno, behin lortu baldin baez, zatik ez dut berriz lortuko, zatik gero etorri zian beste lehiaketa batzuk, luego vino la travesía del desierto. Esto no es tan fácil como parecía. Zorkezu zea, lehiaketa askotara, suposatzen dut. Garai hortan, zegoen guztia, azten nahi zea, eta orduan eske lehiaketako ondo etortzen dira, erronka horiek ukitzeko, dileina ukitzeko, eta zure burua ere derrigortzeko, eta ilusionatzeko ere, bai. Zati, ni lehiaketa batea aurkezten nintzenean, beti irabazteko aurkezten nintzen. Ez nintzen aurkezten parte hartzeko. Eta sinesten nun, oso zaila da, jende pila bat ongoa, baina nik aurkeztu nunean, niretzat, orain badaude, nire hartako laborak irakurtzen dituen, eta madre mia. No estaban para ganar nada, baina bai, hori da. Eta lehenengo lehiaketa hori etorri zitzen primeran, resistentzia hortarako esateko, bueno, vale, ez, eta ez, baina eske hon zan bai bat.
Orduan zeatik ez dut berriz lortuko. Eta ja deskubritzen duzu, ezezko asko kolekzionatu bat dituzula, ezko bat eskuratzeko. Kortorrean izenburua, bilatuko dugula... A ber, hau zan... Ez hipokresia, ez ere oso... Ez hipokresia, ez beste bat zan, ez ginen gainere oso txarra ginen izenburua jartzen, hipokresia, imaginatu. Baina hau zan, impotencia, uste zala. Otro título, bueno. Bai, vamos al... Usted impotencia zala. Biatuko du. Impotencia zala, bai. Baina hori oso garrantzitsua da, ez? Ezezko hori jasotzea edo ezezko asko jasotzea da pixkat sortzaile guztiek izan behar dute nolabeteko resistentzia hori. Hori gure artean ere gure ikaslei esaten diogu, ez? Zailena dela baiezko bat jasotzea. Ezezkoak eta hori ez, jasotzen dezunean ezezko bat ez dela munduaren bukaera, baizik eta beste pausotxo bat eta ezezko bakoitzan ikasten dela. Bai, hori da, garrantzitsua gero ere da hori, ezezkoak eketeskueza. Osa, zati berdin balin bazaizu, ez daukaztula ez dela jokuan, eta gaina saria izan zela kortua egitea, ez zela izan zati dirua izango baliz, oso ondo da hori, baina dirua eskuratzen duzu, eta ere resistentzia horikiko nuke, baina gaina egite izan zen. Orduan hori ekipo profesional batekin harreman hori eukitzea eta esperientzia hori eukitzea oso garrantzitsua izan zen. Nire buruarengan sinesteko. Eta gero jarraitu zenuen zuzendaritza lanetan? Bai, egin genuen, karo. Egin zian, beste batzuk. Beti norbaitekin, ez dut inoiz zuzendu, ni bakarrik, ez dut duki valentia hori. Beti apoiatu naiz beste zuzendari batean. Eta hor deskubritzen duzu, hau bai, hau ez, azkenean protein bat duzu, baina gidoilari bezala ere oso ondo etortzen da errodaje batean otea. Nire erabaki hartu toka, nire ez zaizki gustatzen, nago gauza asko eta daitezke gaizki errodaje batean, baina egon naiz. Eta gero oso ondo etortzen da ere idazteko garaian, jakiteko ze eskatzen naiza, zu gidoian jartzen dezunean kanpo gaua euria, horrek eta historia behar balin bago, idatzi beharko duzu. Baina, horri ikarestitu ingo gula, sufrimendu bat lan taldean, eta ondo dago esperientzia hori eukitzen, oso beharrezu edutzen zait. Azte nahi zanean batez ere. Aurrera. Ze momentuan esan zenuen zure buruari gidoilaria naiz? Noiz konturatu zinen... Hori gertatu baldin bada. Bai, ez hori da. Hor, punto de inflexio bat egon... Ez dakit esaten. Ez dauka lokalizatuta. Eta gaur egun bai, esan dezake gidoilaria naizela, lotxarik pasa gabe. Hori bai, baina ez dakit zen momentutan lotxa hori galdu nun, ez daukat identifikatuta. Baina hori bai baukat, hori ez da pasatzen zaila arrotxen bertan, irakasle bezala. Bai, berdin du, urtero pasatzen zait, ez maila altuan, baina beti esatet, ostra, iruroi, ordu bete bardia eta interesantea izango da ikaslentzako, eta gidoilari bezala, denbora luzean, ontaz hogei bidea inda, ontaz bizitzen, eta ere, gidoilari zarela esate horrek, no te lo terminas de creer, ez da? Zatik, gero, hau ez da ofizio, edo nire kasuan behintzat, nire esperientzia ez da izan una autopista, behin inkretxendo etengabe bat, ez da? Beti gora zoazenean, gero bera zoaz, da, es un baiben, orduan ez daukazu inoiz. Niko haintxe bertan proiektuak bauzkat, baina ez da eta hauetatik zeintzuk aterako dian, zeintzuk ez, eta ez da egitontaz bizial izango nahi zen. Urte bat gehiago, 5 urte gehiago, 10 urte gehiago, edo ja bukatu zait, el kredito. Eta zalantza hori beti, nire kasuan mintzat, oso inestablea da. Zezu autonomo ez zela lan egiten duzu, kontratatzen zaituzte
ekoizpen konkretu baterako eta altan ematen... Ni aspaldi, normalean autonomo bezala. Gidoilariak normalean? Bai, normalean autonomo bezala. Bai. Teknikariek igual, bai, ekoiztetxeek edo... incluso aurrekoan izan ziren, errodajetan ere, ja alta ematen dietela, bai, zuzendariari eta ekipo tekniko guztiari, aktorei eta gidoilariari. Claro, aurreko bai. Eta gero kontutan eduki berezu, lana hasten, claro, gauza bada, enkargua balin bada, baina zure proiektua balin bada, hasten zianetikan zerbait kobratzen dezun arte, kobratzen balin badezu, claro, denbora asko pasatzen da. Proiektu asko, geratzen dituzu, sortzen dituzu, baina konpromesurik gabe edo rizkako konpromesua edo, hori askotan gertatzen da ere, ez? Bai. Naiz eta zure ibilbidea hori, ez? Gidoilari bezala denok ezagutu, oraindik ere, askotan ere da berriro hastegera proiektu bakoitza. Eta proiektu bakoitza ikasin barrezu idazten, berdin du zenbat esperientzia daukazu. Ez dela tornilloak itea, ez dela gauza, nilak gidoiak idazten badakit. Bai, esperientzia gradu bat. Bai, Gidoilariek badauzkazue kajoiak, konponbidetaz beteta. Baina nire, baina beti daukazu duda hori, hau jakingo dut egiten, hau jakingo dut, eta gero azkenean egiten duzu, baina hurrengoan, berriz zalantza, berriz dago, ostra, baina katzatik proiektua beste bada, desberdina da, beste behar batzu dauzka, edo beste, edo ez balin bauzka, agian zuzea zalantzera ezki, ez dui kontando lo mismo, modu berberean, edo ez da, orduan ere, zu jartzen dituzu erronka desberdinak, gauza berdina ez egiteko. Baina, ere dutzen zait beharrezkoa dela, zalantza hori paralizantea ez dan bitartean, ez zait txarra eduitzen, zalantza egitea, zeukitzea gauzak beti argi. Pun. Komentatu du Goya sari eta uste dut garrantzitsua dela pixka, horretaz hitz egitea. Amarillismo pixka bat. Eta izan zen desberdintasunan handia... Handia, bera, ondo ekarria. Behin Goya irabazita, aukera profesionalak gehiago izan zen dituen, edo izan zen, laguntza pixka bat, baina denok pentsatzen dugu, behin Goya sari bat lortzen duzunean, izango dituzu ate guztiak irekita, aukera guztiak ala izan zen, edo, oraindik ere... Esango nuke ezetz. Esango nuke errexiago zela, atetara deituta, oso ondo dator, oso ondo dator, baina no te soluciona la vida. Nik ez nuen nuki sentsazio bat, hau izan zen, 2017, ja 6 urte pasatu dira. Izugarrizko subidoia izan zen. Eta ondo etorri zen, baina demagun, ez zian ekarri horrelako eskaintza pilo bat, zu jarraitu behar ezu mugitzen. Gauza daia mugitzen dezula, zure proiektuta mugitzen dituzunean, ez da gidoilari Andoni Carlos naiz, gidoilari bat naiz, eta Andoni Carlos naiz, eta Goya badaukat, eta proiektua daukat. Eta hori beti oso ondo etortzen da, baina esperientzia behintzat, ni mugitzen jarraitu behar nuen. Ez nuen jarrazo halako batean, ez da dei pilo bat, enkargu pilo bat, hori izan gertatu. Eta gero bada aktoreengan esaten da, ez da la maldición del Goya, azten Goya irabazi eta gero desagertu egiten dira. Horrelako gauzak ere badaude. Ez que gane el Goya me dejaron de llamar. Que raro, horrelako gauzak ere gertatu izan dira. Bai, ez dizu, ez dator gaizki, ondo dator, justo oso ondo dator, eta ematen izu horrelako, eta urtea pasata ere, bai, eta 6 urte pasatu dira, eta ikan, erabiltzen dan zerbait, da pitxina egiten duzunean, edo proiektu bat kolokatu behar duzunean, argi dago, beti hor dago. Puntuak ematen ditu ere, bai, Eusko Jaurlaritza, laguntza publikotara aurkezten zeanean ere, kurrikuluma baloratzen da. Hau, seguro ere puntuak ematen ditula. Garrantzitsua da, bai, baina ez da
ezin za erlajatu. Ez daizkizu etxera biletorriko. Eta gidoigintzaz gainera, edo beste generoren bat antzen duzu, igual antzerkigintza, uste dut zerbait egin dezula, ez? Bai, idatzi bai, baina tabularatu ez. Antzerkigintza, nahu nintzen, noaz dramaturgiaz bere gaian, 2016ko Kapital Kultural eta historia honen inguruan izan horrelako lehiaketa bat, eta uste urte ez da jarraitzen duen. Eta hor urte batean, ere proiektua hautatua izan zen, eta ere diru laguntzen bate lortu izan dut, Eusko Jaurlaritzarekin, eta idatzi ditut bizpahiru obra, baina ez ditut esan gero gehien mugitu, eta ez dira taularatu, hor daude. Eta gero baukat ere, batzutan tentazioa ere baukat, eta hartuko eta igual pelikula batean bihurtuko. Eta bai, azkenean aukera hori asko aldatzen da, adaptazio bat izango litzateke, ezin dezu hartu orain oso desberdina da, antzerkia edo fikzioa, ikusi entzunezkoak, baina aukera hori hor da. Baina ez dut inoiz nire obra bat ikusi taula gainean. Hori, hartuko nuke pixkat hori ez, Larrotxerekin duzun harreman hori, eta hori ikasle izatetik irakasle izatera, ez? Badago ikasle guztiei esaten dizun zerbait edo uste zura gidoilari edo gidoilari izan nahi duten gazte hori guztiek ideiaren bat oso argi izan baruten ideiaren bat transmititzen duzu edo ez dakit, eske askotan ere ematen dituzu gidoilari berri irakaspenak eta klaseak, baina badago zerbait askotan errepikatzen dezuna. Segurazki bai, baina ez da kontziente naiz. Hori bai, ikaslea seguro fitxatutak dutela. Beste era batera esan da. Ze gomendatuko zenioke orain gidoilaria bilakatu nahi den ikasle bati? Pazientzia asko eukitzea. Bai, ez errenditzea lehenengo oztopoekin edo, zati nik ezagutu izan dut oso jende baliotsua edo sentsazio ez da, talde batean zaudenean bai irakasle bezala eta ikasle bezala, eta ikuste zu ondoko eta zu ostras, este bale, hau izangoa, zu bakizu hau azkenean oso zaila dela eta hor ikasten nahi ezinezkoa dela hor denek lekua eukitzea eta kinielak egiten dira. Eta badago jendez, honek baliozun, baina bidean gehatu da, igual ez dulako ondo jaso kortua funtzionatu ez izan, kortua egin hori da, esateatzea, eta gero, eta hori kortu eta zaila, imaginatu zazue luze bat, zer dan luze bat finantziatzea, hori igual urteak, eta zure esku ez dauden elementu pila bat sartzen dira. Eta historiaz gain, gero gidoilari bezala kontziente izan barzea, askotan proiektua ateratzea ahalbidetzen duten pertsonek, agian gidoiak ez dituztela irakurtzen. Lortu behar dezula, beste pitxina egin behar dizula, eta orduan hori filtro asko pasatu behar diala, eta orduan zinauzi irakurriko du, eta orduan agian irakurriko gu gidoia, eta orduan, baina argi berdea lortu arte, hori da. Euskalo. Justu horretaz zein nahi nuen, da batez ere demagun ni gidoilari berria nahi zela, eta dela esku artean nire gidoia. Zer egin beharko nuke, zein pauso eman beharko nituzke prozesu horretan? Laburra edo luzea? Luzea, adibidez. Luzea, bai, nire gomendio izango litzateke, nire hasieran naukan sentsazio zen, gidoi, luze hori perfecto edo euki arte edo dena perfecto enkajatu arte edo, izugarrizko lanak hartu arte, ez den mugituko. Eta ez da oso erabaki ona dan. Zu mugitzeko seguruen barzea, material hori pena mezugula, baina gero ere konzentzen izan barzea, hor, gidoilariaren lana agian bakarkako lana da. Agian ez, seguro, askotan bakarkakoa da. Ez baldin bakazu beste sozio bat edo beste batekin ez baldin bezu idazten. Baina gero zin egitea lan kolektiboa da. Eta gero hor bai zuzendaria ekoizlea eta
gidoia ez dute hartuko eta ez dizute ni zait inoiz pasa. Gidoiak saldu arren, ez dut inoiz gidoi bat 100% erosi. Inoiz. Osea, beti egongo dira aldaketa, beti egongo dira bertsioa, beti egongo dira eskaera, batzukin konformongo gozea, beste batzukin ez, eta jakin barko zu defendatzen, zer dan, erabakitzen, gude idazi nahizun, eta zein ere utzi dezakezun besteak idazi dezan, zati erizke, bere espazioa behar du. Orduan, bai, perfekzioa ez bilatzea, ez bilatzea gauza bat oso muy kuadra, oso zati erizke gainera, bai, malgutasun bat eukitzea, hori, bai, zu eukitzea segurtasun bat, hau ja bada, basea badao, baina, bueno, es una versión 0, una versión 1, eta mugitzea. Beldurra galtzea, zati hasieran badago beldur hori, me la van a plagiar, idatzi duan, horren maravillosoa da, eta horren ez da obra de arte, que me la van a robar. Bai, hori entzuten du. Bai, beldur hori badago, beldur hori galtzea, zati, bueno, gauza itxusiak hartatzen dira, baina nahi ez da orokorrena, ez da orokorrena. Bakarkako lana, nik badakit batzutan taldean sortzen zula, zuen historia. Nola da prozesu hori? Nola da 4 eskuetara idaztea, edo 6 eskuetara idaztea, edo zenbaten arteko lana egitera iritsi zaren, baina, bueno, emakumeak ditugulako eta hori, eta batzutan elkartzen zarete gidoilari batzu, proiektu berdinean lan egiteko. Ni azken aldian beti asoziatzea hasiatzen naiz. Hasieran bai egiten dituen lana bakarka eta gero bakarka egitea ere gogorra da. Osea, bakarrik egotea eta idaztea eta beste aldean inor ez egotea, azkenean pisutsuetan da. Eta ni ja bai azken aldian beti norbaitekin asoziatzen naiz, eta behintzat hor ja pareta badaukazu eta ja bakartasun hori ez da horren handia, ja bakoazu behintzat un hombro sobre el que llorar. Ja beste abentura beste modu batean bizitze duzu. Osea, ni uste dut gomendagarria dela, baina karo, pertsona horrekin konfiantza hori eduki behar duzu. Eta nola egiten zu lana, asko hitz egin da. Asko hitz egin behar duzu. Ideiak hor daude, orduan, askotan igual, ideia ez da zurea. Agian bestearena ideiakin etortzen zaizu, eta hor engantzatzen balin bazaitu, azten zea zu ere buruai bueltak ematen, eta hor esan dakoa, askotan lana izaten da asko hitz egitea, eta pixka forma ematea. Osea, idazten jartzeko, ikusi behar duzu, gauza bat errepikatzen dira da, zuk azkenean gidoia deskribapen bat da, eta zu deskribatzeko ikusi behar duzu. Ez balin baduzu ikusten, irudikatu, ikusi, begiak itxi behar dituzu edo begiak irikita, ikusi behar duzu zure pelikula, zu sekuentzia bat idazteko, sekuentzia hori, eta personajeak eta ikusi behar dituzu, pelikula ikusten nahi, ez balin baduzu ikusten ezin duzu idatzi. Orduan formaik ez balin baduka, ezin duzu idatzi, atako dituzu puntuak edo, orduan idazten jarri baino lehen, horrena, eta pareta hori balin baukazu, sozio hori balin baukazu, asko hitz egin, eta batzutan zai esaten da nire begirada eta bestean begirada amankomunean jutea, frikzioak sortzen dira, tentsuak sortzen dira. Eta batzutan hobeto ematen dira, beste batzutan okerrago, eta batzutan ez pertsonekin errepikatu nuke, edo ez, esperientzia eukideu, edo ez edezu nunca más, eta gero berriz errepikatzen duzu. Hori ere gertatzen da. Baina, bueno, niretzako interesanteagoa da, norbait eukitzea. Zati gaina, ez da bere historia zure buruan dantzen eukitzea, norbaitekin partekatu zea baino. Eta ondo da, eta lagun bat izan liteke, bikote izan liteke, baina ez balin bago historia, ez desberdina da, ez dauka implikazio hori, txuloa da, beste pertsona implikazio hori eukitzea. Izan liteke, gero hori ikusi behar da ze figura da, ez ko-guionista, edo zuzendaria izan liteke eta ez du idazten duzu eta beste pertsona zuzendu ingo du etorkizunean eta parte hartzen du, baina zuzen idazten duena. Orduan horretik ez da hola modu baka, nik gidoilei bestera idazten gustatzen zait. Hitz egin eta gero horri forma eman eta idaztea. Eta pixka beste pertsonaren beharren arabera, berak idaztea beharrezkoa zintzen duen, edo ez, edo hori da negoziazio bat, edo baina askotan momentu, ikusten da pixka bat, pieza horiek inkajatzen juten dira.
Eta normalean, prozesua amaierara ematen badezu, gidoi itxura eukitzea, esan dakoa. Osea, negoziazioa beti dago, eta tentsioak beti... Hori, subjetibotasun horren aparte, egongo dira detaileak edo, baina objetiboki batean ikustea hau funtzionatzen du, hau horrela izan behar da, hori gertatzen da. Ni gidoilaria ez izan da. Hemen Larrotxanen ikusten dugu askotan, bueltak ematen dio historiei eta derrepende, tximista hori edo txinparto hori sortzen da eta nola ez dugu lehenago ikusi. Eta objetiboki hori da konponbide naturalena edo funtzionatzen duena, ez? Osea, hor dago ere, igual aurrean daukazuen bora guztieta ez duzula ikusten, baina gertatzen da, imaginatzen dut hori lanean, aritzean, zaudetela hor bueltak ematen gauzei eta derrepente inolako eztabaidari gabe, esaten zuen, hemen gertatzen da, eta gertatzen da batzutan flash hori edo argitasun hori bate ukitzea eta besteak ez du erosten. Besteak ez du erosten, claro, igual zurea horregatik, claro, eske ez da horren batzutan igual ez da horren. Zuretzako bai, edo besteantzako, lo tiene clarísimo, edo zu da daukazu oso argi. Eta saltzen diozu, eta saltzen diozu, eta ez dago no te lo compra. Eta ez du, joder. Gaina arrazoiak ematen nahi, eta, claro, no, me gusta más eso, me gusta no es una razón. Me gusta. Bai. Es que hobeto dago. Bai, horrezki horrela hobeto dago, bueno, ez arrazoi dituzazu, baina, bueno, eta gero esan dakoa, claro, zu gero ez da lan gehiago egin gidoian, gero ez da detaile gehiago jarri, gero ez da zureago egin, claro, gero ere garantzitsua da distantzia bat hartzea, osea, arnaz hartzea edo, baloratzeko, zate, bueno, zati, ja, historian sartuta zaudenean, askotan, ja, horren kutsatuta zaude, ja ere, ez dakizu, hau ondo daun, gezi daun, behar dizu kanpo begirada hori. Barruan zaudenean, oso garantzitsua da, pareta horiek bilatzea. Eta batzutan, zu pareta hori bihurtzea, eta hori da, distantzia, osea, dejarlo reposar, ekiz, eta historia bueltatzen zea, begirada, freskoago batekin, ez da inoiz lehenengo begirada bat izango, zatizu, historia, bakizu, baina freskoago bai. Eta gidoia azkenan, askotan esaten da, baina da, bizi dago une oro, eta ja bukatutzat ematen duzu, eta etorriko dira zorte balin bokazu, eta dena kuadratu balin badu, eta aktorea esatzen dira, aktoreek ere bere inbar dute. Eta horre hongo dira proposamena egin dituzte, eta, bueno, horre... Baina hori ja normalean ez da gidoilariaren... Zuzendaria, karo, baina da pixkat ere zuzendariak zar eman daukazun, edo bai, egon zaitezke. Baina orain arte gutxi hon naiz. Baina ere ez zait, Amerikan aurrera, ez zait ongo naizen edo ez, baina ere ez da nire erabakia, nire esaten bai, ni egon nahi dut, bai, ez. Bai, zuzendariaren beharren arabera, zati egin zuzendaria tenlakazako un bombo, eta igual ondo etortzen zaio momentu hortan, eukitzea babes hori, baina, bueno. Baina orain arte izan gutxi zapaldu ditut eta eskertu izan dut. Zati hain pasatzen nahi zaite, proiektu batekin. Zabe momentu horretan nahikan zurea dela, edo zure sentitzen duzu, eta da denek edozein aldaketa edo sufritute duzu. Eta ez, zati batzutan aldaketak, guai dago, aldaketak, zu sentsazio kasunean, berako diala. Baina aldaketa guztiak, zure ikuspuntutikan agian ez dira oberako, baina, karo, eski, historia ja ez da zurea bakarrik, eta nola zu gidoile bezala, gainean nik edaki, ez dudala zuzenduko, kontrola, ez daukazu, kontrola daukazu gidoian momentuan, den gidoiaren prozesua bukatuta, eta gerozta jende gehiago sartuta, zure iritzia, iritzi bat izango da. Bueno, que la tienes que dejar volar, partir, deitu nahi zuen bezala, eta intentarán tratarla lo mejor posible, eta, bueno, eta konfiantza eduki behar duzu, beste profesional
hoiengan, eta listo. Normalen ekoiztetxeek edo ekoizleek aldaketa asko proposatzen dituzte gidoi baten gainean, edo izan hori da normalean zuzendaria, edo bien arteko zer da? Bai, beti daude oharrak, beti daude aldake, esandakoa ehuneko ehunean, ez dizute inoiz eusiko, beti ongo dira bainak, eta zu defendatzen jakin behar duzu. Ikusten baldin bezuk, ohar hori edo directa la línea de flotación, hori aldatuta, ez daukala zentzuri, pelikulan mezu aldatuten dela, igual, ez gertatu. Baina esandakoa, bai gertatu, ohar zurekin bat egiten ez duten oharra jasotzea, bai, eta defendatu beharra personajea edo gertaera bat edo akzio bat edo hori bai, eta hori gure profesioa da ere bai, azkenean, gidoia bakarrik defendatu behar da, hor ere, eta igual zu ikusi duzu, ostra, hau ulertu baldin baduzu sekuentzia honetan edo, nire lana ez dut ondo egin, zatik ezan hori deia, baina batzutan ere, zuk oso barneratuta daukazu historia, bakizu zatik hemen landatzen aizea, gero jasotzeko, si me estás quitando esta secuencia porque no parece importante, igual zuk ez duzu zatik egin dezu una lectura pixka bat horrela azkarra edo, baina, hau kentzen bali mezu, si me quitas la secuencia 5, es que afecta a la 37. Gidoileari bezala hori kontrolatuta eduki behar dezu. Esaten zute, behintzat, mai gainean jartzeko. Argumentatzeko. Bai, argumentatu ahal izateko, zentzu batekin dagola. Baina, Zure eskarmentuarekin, zenbat urte aramatzazula gidoileari profesional bezala, ze aldaketa ikusi duzu nola, edo bestera batera esan da, asko aldatu da gidogintzaren lana azken urteetan plataforma eta kontsumitzeko ohitura berri hauekin, zezu bizi izan duzu, telebistak eta zine hori, aretoetako zine zegoenean, eta gaur egungo egoera, dela guzti hori, gehi beste sistema batzuk eta beste kontsumitzeko erak, ez? Nola ikusi duzu, bizi izan duzu aldaketa hori, aukera gehiago dituzu, baino baldintza ezberdinak dira, nola da panorama? Streaming plataformekin ez da baterako, desberdina da lan egitea ekoiztetxe edo tradizional batekin alderatuz, arkituzera desberdintasunak edo, eskatzen ditut beste gauza batzuk, edo, nik hasi nintzenean, hasi nintzenean plataformak ez zeuden. Bat eta txurita bizan. Hori da. Bate bakarra, eta ingo HF. Bai, hori da, eta Franco zegoen. Baina generalizazioan, ni hasi nintzenean, hasi zian 4 eta la 6 eta hauek hasi zian nire lehengo lana horrela Madrilen izan zen, 4 arrankatu zunean, eta bere, bigarren edo hirugarren seria, horre honen zen. Eta hor bai, lan iteko, ni azkenean ni ez nun ofizina batean lan egin nahi, hau oso aske iruditzen zitzen, eta lehengo lan hori izan zen, ofizinizatu total, fitxatu iten genuen, praktikamente, 10etan sartzen ginean, orduik arte, berri sartzen ginean, había un descanso, jateko bi ordu, de estas cosas terribles, eta gero 7etan atatzen ginean, horario oficina total, de lunes a viernes, baina gidoia ez da horrela funtzionatzen. Ideia bat igandean etortzen zaizu, eta la parko, eta porque no estoy en horario de oficina. Baina, eta azken aldean, asko askeago egiten den lana, baina ez da zer esan, ni pasatu izan zait, orokorrean, agian ne bilakaera izan da muy por libre, ez da nola esan, ondia gari batzuk agian krisi antzeko bat zegoela igual, eta niri oso ondo joan zait, justo momentu horretan. Eta jendeai orokorrean, cuando hay más proyectos y tal, eta dena ondo doanean, eta parece que hay un boom, igual yo me estoy comiendo los mocos. Plataformekin argi dago lan gehiago dagoela. Baldintzak,
eske denetik da, claro, gero da pixkat zure negoziatzeko ahalmena, nik egon hartu behar oso txarra naizela negoziatzen, kosteetan zait diruaz hitz egitea, eta hori gidoilei bezala ere garrantzitsua da, baina ez digute erakusten. Zaila da gaina, aztena izanean, zate, askotan zure historia bazaltzen duzunean, ja ematen du, ¿por qué la quieren hacer? Ya está. Eta sentsazioa da, orain sí, porque voy a pedir mucho, esto no va a salir, eta gero kontatzen, dia presupuesto batzuk, gidoia oso presupuesto gutxi ematen dula. Baina, nola, prozesuan hasian zaude, hasiera honetan, ekoizleak ez dauka dirurik. Zati, ekoizleak ez dizu zuri horrentzen bere patrikatik, baina, finantziatu behar du, eta diru laguntza lortu behar dira, eta orduan, prozesua oso luzea da, edo oso luzea izan liteke, orduan, zaila da, eta zu eskatzen bari mezu, agian zu ez da dituta edo diruaz hitzeita, baina ekoizleak bai. Baina gero da, esan dakoa, gero ez nuke nahi, ekoizlea figura bat, como alguien, un usurero que está a crujirte eta ere bere ekoizleik gabe ez dago pelikulai. Oso beharrezkoak dira, ezinbestekoak dira, eta nire oso ekoizle baliotsuak aurkitu izan ditut. Baina, zentzu horretan, nunca les viene bien. Bueno, zu azkenean, hori, bai, zu kobratzen duzu euneko bat filmatzen duzunean, beste euneko bat X versiones, eta azkeneko eunekoa pelikula ya hasten da, pero cuando ya tiene fecha, cuando ya es una realidad, realitate bat danean. Eta hori ez da beti betetzen, orduan askotan euneko hori ez dezu inoiz kobratzen. Zure gidoia prezio bat du, baina pelikula ez balin bada egiten, zure lana, azkenean pelikula atera, berdina da. Bera sartu dituzu, ilusio bera jarri duzu, lan berdinen duzu, baina pelikula ez balin batatzen, euneko hori ez duzu kobratzen. Orduan hor, gomendioa, cuanto mayor sea el primer porcentaje, mejor, cuanto más te puedas asegurar, hobeto. Baina, hor asko, eta hasi berria bat zeanean, oso zaila da hori negoziatu ahal izatea. Gero ozta esperientzia gehiago eduki eta zure posizioa ere, eta desberdina da, zu bilatu balin bezu ekoizlea, edo ekoizlea zu bilatu balin bezaitu. Zure proiektu, eta ze enkargu bat dan, edo ez, zure proiektu kutxuna dan. Horretik, ez daula modu bakar bat negoziatzeko edo, que no hay una regla. Baina hori bai, beharrezkoa dela? Bai. Kosto egiten dela? Ni behintzat bai. Ez dizula inork erakutsi? Baita, ez dakizula, baina zenbat balio du gidoi bat? Hori da, hor, genokan galdera, zenbat balio du. Ez dauka prezio bat, da pixka bat zure bilakaerare zer ikusia dauka, pelikulaen presupuestoa, ez da berdina, pelikula 500.000 euro kostatu edo 3 kilo kostatu, baldintza, eta igual agian bada zure katxarekin, ez ikusia du. Bai, karo, zu ja bakizu, tienes un mínimo, aurrekoa no kobratu nun, behintzat hori. Eta zera gehiago, saiatzen zera beti, bai. Pelikularen aurrekontuarekin zer ikusia baldin badauka, gidoiaren balioa. Bai, baina zuk hasia firmatzen duzunean, ez dakizu ze balio dauka aurrekontua, ez dakizu... Lau zaldi... Bai, karo, bai. Hori da. Hori da. Alaxe. Bai, zaldia sartzea. Horrengoa, bai. Zantzi batzuk, eta, bueno, bai. Eta, oain, pixkat, maitzen jugu. Bai, amaitu behar dugu, zure sormen prozesua, idazle bezala, nola hasten dan, edo zu hastezea ideia bateki eta hastezea ideia idazten, edo egiturak pentsatzen dituzu gehiago. Ez egiturak ez dauka, ez naiz. Da gehiago, ez balin bada, enkargu bat ez balin bada, nire historia bat balin bada, ez daukat, agian historia bakarra.
Aldi berean, historia ezberdin. Bai, baina fase desberdinetan. Orain adibidez, bai bukatzen, bat proiektu bukatzen nago, eta ja baukat burua dantzan, hauek kolokatu, deskolokatu, hasi behar naiz beste batzuk sortzen, pentsatzen, eta berre ez daukadan hor aparkatuta. Beti dago papela zikina, ez da inoa esan, hori paper txuria beti zikindu inbar duzu. Zikindu, zentzu honean, personaje batekin, dialog batekin, bizi duzun gauza batekin, deigarria zaizun gai batekin, gantxoa eki behar duzu, inork eskatu ez inork ez dizu eskatu historia hori kontatzea. Orduan zuakin barko ez zuretzako zatik gandan garrantzitsua historia hori, edo personaje horri hitzea ematea, edo gai horri heltzea, baina hori netzako oso txuloa da. Eta egitura aldetik edo ez da egituen galdera errekantzi joan. Daukazu, ordutegia, ja esan diguzu, ez daukazula hor ordutegia horrean jartzen zarela, baina zer juten zea parkera paseatzen, txakurra paseatzera modernotxo batekin? Ez daukazu estruktura bat? Gero denborakin, ezagutzen juten zea, eta ni bakita adibidez, naizela, idazteko, 2 ordu aprobetxatzeko 4 ordu behar dituala. 2 orduri etekin ateatzeko, behar dut denbora, behar dut goiz bat. Goiz oso bat, arratsalde oso bat. Niko 30 minutu balin bauzkat, ni arranko. Ez dut fundamentuzko zer egingo, behar dut denbora galtzeko. Ere bai, ez egoteko hor egunez funtzionatzen dut, gauez baina hobeto. Esaten da, igual kirola egitea jendai funtzionatzen dio. Nik kirola egiten balin bat, korrik egitea juten balin maiz, azpalden naiz guten, baina nik korrik egiten juten balin ez nago pentsatzen. Nire historietan, nago pentsatzen gehiago, llegare, a ver, la cuesta, esta la curva, esta gize, como voy, como no voy, arnasa, bai, no, hemen ta orain, bai, ez daukat, baina fregatzea adibidez, balio, fregatzen jartzen nahi zenean, zeme nire historietara, ez da, pasiatzea, eta askotan, historia dauzkazu dantzan, eta ordenadorrean ezi bartzeare, ez dut balio, hasta que no lo tenga claro, ez da naiz jarriko batzutan, idazten jartzen zen arte, ez du utxurarik hartzen, edo ez daizkizu okurritzen gauzak jazten zenean, dialogatzen adibidez, eta replikak ematen, eta hor, eta berri da, azkenan hori betikoa idaztea berri daztea da, etengabe. Orduan, baina esan ez daukat metodo bat. Metodo bat ez daukat. Estrukturak ez daizki gehiagi, ez diet horrelako jaramon... Ezea postitak eta horrelakoak erabiltzen dituena... Batzutan erabili izan ditut, eta baliotsua dira. Batez ere historia ez daukazunean oso argi edo ataskauta zaudenean, esatea, me paro eta vamos a ver ze itxura hartzen ari zaidan, baliotsua da, baina hasiera batean ez. Historia bat arrankatzeko ez dut inoiz arrankatzen. Posit batekin o detonantea menomar, ez naiz oso... Gero gauza behar leko nahumarria, eta egiten duzu horrelako irakurketa bat, baina jazze bai daukasunean. Eta nintzako asko ze garrantzitsua dira, personajeak ondo sortzea adibidez, eta que te importen, estruktura. Hortik ez ezea, pertsonaiak sortzen eta pertsonaiak ematen izutek gero... Bai, edo gaia, edo bizipen bat izan, da harimutur horiek, ni behar ditut harimuturrak eta hortikan tiratzea. Eta bai, erabakitzea momentu batean, harimutur honekin eta tiratzen nahi zen honekin, badago materiala luze bat iteko, adibidez, beti ez dakatatzen, ze txulo hau, pero no me da para un largo. Edo hau kanok esaten zuen, arkaiz kanok, eraki barezuk, honek dena egiten du, idatzi egiten du, bai novela, poesia, kantak, antzerkia, eta eski erabakin behar dut, ideia hau zer dan. Eta batzutan pasatzen zaizu, oso ideia hona da, baina labur batentzako ematen, labur batean bai, funtzionatu dezake, baina luze batean, ez ikusten zu filme batzu diela laburrak, baina hori ez. Luzatu behar izarretik, baina luzatu direlako ez. Ikusten da. Eta gero netzako hori, da garrantzitsua,
gantxo edukitzea. Eta batzutan, gertatzen zaizun ez dakizula zeatik, nik orain baukat ideia bat, buruan, que no se me termina de ir. Osea, hasiera batean, ez una chorrada, alguna casa. Osea, ez dauka, baina, bueno, ez balin bazaizu juten, eta hor mantentzen balin, eta ez dezu apuntatzen, eta ez dezu horrelako garrantzik ematen, baina hor jarritzen balin badu, igualelako batean, eman beharko duzu, osea, fijatu inbarko zea, eta esan, guazen bizkat jolastea, honekin zer gertatzen da. Intuizioa. Bai, eske batzutan ere ez dakizu, zeratikan, baina gero ondo dago identifikatzea, zeratikan da zuretzako garrantzitsua, zeratikan kontatu nahizun historia hori, edo, baina igual ez da ezinbestekoa, ez da, eta netzako pizti izaten da, ez da, oira juten zen aloa hartu horretik, hor dantzan balin gazut, ez natzen zeatu, eta hortxe balin bada hoz, ez bai, guazen probatzea. Ondoan baduzu hor libretatxoren bat apuntatzeko hor. Bai, gustatuko litzateke baiz esatea, baina gizan ordenadoren apuntatzeko. Bai. Baukat. Beti momentu okerrenetan bururatzen zaizkida gauzak, eta beti daukat, poltsikoa, eta notekorrean. Gauzitzu daukat, gauzeta, beteta. Baukat, baina gehiago, azkenean ordenadorean errexia egiten zait gero ere bilatzea. Eta ordenadorean, eta kuadernoan apuntatutak egiten zait batzutan, baina kuadernoan zegoen edo bestean, edo tal, eta batzutan... Garra eta bete arte... Ni daukat hori gehiago ordenadorean, eta gaina hitz klabea balin baukazu, ere ez balin bezu dokumentu aurkitzen, ez balin bezu dokumentu horretan, eta zitu nagertzen zaizu. Aizue, amaitu behar dugu, klasea daukazu. Bai, Horongo dia zain, Amaitu baino lehen, esango ahal badaizu, zertan zabiltzan momentu honetan? Edo ze non ikusiko dugu egunetan zure izena, ze karteletan? Badao proiektu bat, ematen duenez, karo... Martxoan, suposatzen da, errodatuko dela pelikula bat. Baina, karo, gauza hauek, igual orain zede martxoan egingo da, eta emate dut, ja bideratuta daola, ja finantziatuta daola, ja ari diala aktorekin ekastina lotzen, profesionalak lotzen, itxura emate du baietz, baina ni martxo itxi arte eta baina, bueno, ematen du itxura hona daukala eta helburu izango zen martxoan errodatu eta hurrengo urteko zen emaldian aurkezteko eta epeak horiek direla. Auskalo. Espero du. Eta izango bazen, estatu batuetara jungo zinateke hor lan egitea, edo nahi oso hemen gelditu, askotek izan ez dut inoiz planteatu, itxiko balitz, gaina gaur egun edozein lekutan, gidoilai bezala, nik enkargu batzu, Donostin bizi naiz, baina nire lan guztiak ez dira Donostin ekoizle txekin edo hori da, orduan ez nuke horrelako eskaintza jaso ezkero, eta horko Hollywoodeko dirutxoa jaso ezkero, baina izan ez dut inoiz planteatu, oso urruti gatzen zait. Zaukat horrela. Ez eta ere nik ere nire aldeti, nire ez dut ezer bilatu. Ez diate deitu eta nik ere ez dut bilatu. Ez dut inoiz egin... Baina ez da zure ametsa. Hollywoodea jutea bertan egitea zerbait. Ez nire ametsa hori da nire historietaz bizial izatea, historietaz kontatzea eta listo. Eta hori lortzen balin badet, enkantau, eta esan dagoa, eta ez sariak, sariak idazten bali maia, esan dagoa goia bezala, asko eskertzen da. Baina ezin dezu lan bat egin sari bat irabazteko helburuarekin, nire ikuspuntutik amintzat, hori da, porrot egiteko formula... Eske gaina, ez daukazula, oso arbitrarioa da. Irabazten dezunean oso arbitrarioa da, nirea da honena, gidoi honena, benetan. Auskalo, beti da loteria bat. Beti da. Beti da loteria bat. Horretik, orduan suertatzen balin bada, eskerroneko izan, eta... Zure kortuaren ibilbidea,
Beitu. Ahí va. Bota gaituzte. Grabatzen Apa. dute, oitz. ¿Me tienen secuestrado? Vamos ya. Zuzenean. Orduan, hori, eta garrantzitsuena izango da, beraz, prozesu horretaz disputatzea. Bai, beti, bai. Zu disputatzea zu idaztaren prozesua. Bai, beti ere jakin da momentu gogorra daudela. Osea, gogorra esan ez dela beti jo, idazten eta ze marabila eta ze ondo eta ze, ez? Daula momentuak ere zalantza... Bai, eta zalantzen dezakezula zure buruaz, eta ez, claro, cuando vas encadenando más de la cuenta, el proiektu hau ja, ez eski hau ja gehatu da, kajoian gehatu da, eta hau ere bai, eta ez, ostras, a ver... Baina, bueno, azkenean, lortzen duzu bat eman kolokatzea, eta orduan ematen zuen darra, bergiz, jarraitzeko eta horrengoz, hortan gabiltza. Estrategia hori izan daiteke hori, ez? Proiektu batean zentratu ordez, desberdina lantzea... Bai. Dela. Bai. Euki barituzu, proiektu desberdina, baina eukiko duzu ere finkatu inbar duzu, Osea, 10 proiektu euki, no darlean, Bakoitzan hitz bat. Bai, hay que darles. Vamos, ondo. Eskerrik asko, gurean egoteagatik. Zuei. Beste saio baterako ematen du, osea, igual Bai, bueno, nahi zutenean. Eta horrengoan kafea jarri. Pues ondo, la primera.